Primeran fe bat. 124:16. Hizkuntzak eta emozioak. Aizu ze, azken finean hortaz, arituko gara gaur esti, hizkuntzak emozioetan duen eraginaz? Informazio elkarbanatzeko zerbitziez gain, hizkuntzak badeko paper handiz gure emozioak adierazteko unien. Izan ere norbera zelan sentitzen den adierazteko unien aukeratzen dizen geuzek eragin handiz izan deki izan aldade, ez? Entzuliek gure emozioak zelan interpretatzen dauzen. Zer da bardin ezatie horrek molestatu dozte edo joder, ezatiek, ez? Eta bi hizkuntza berbainez gero, kaldera egon izen da ia eragiten duen hizkuntzan bakoitzak gure emozioengan. Agian ez da horren beste aintzat hartzen ezberdintasun hori, ez da? Beldur garela esateak edo tengo miedo adibidez, ez? Gazteleraz esateak guk naiz eta razionalki berdin ulertu ez digula modu berean eragiten? Bai, hori da, justo. Arrazionalki edo, objetiboki, ezan nahi bera dekie, baina ikerketa batzuk erakutsi izan dabe, bigarren hizkuntzako berbak ez dizela emozio berez prozesatzen. Eta horregaz esan gure dutena da, hitz batzuk badaz emozio balentzia handiagoa da benak, hau da, emozio gizau transmititzen da benak, esan. Ez da, maite izan, edo gorrot izan, edo horrelakuek, emozio bat transmititzen dabe, eta aukide, edo maide, edo zuaitza, olako berbekez. Eta ikerketa batzuk topatu izan dabe, horrelako berba emozionalak bigarren hizkuntza baten entzuten dugu zanien, ez dugula hitz horren emozio dana prozesatzen. Adibidez ikerlariak topatu izan dabe, pertsona batek erabaki moralak hartu behar dauzenien, lehenengoko hizkuntzan emozionalago jartuten dala, bigarren hizkuntzan hartzen dauzenien baino. Horren adibidez zakita ondizena edo gehizen erabiltzen dena da tranbiaren problema. Eta hau problema filosofiko bat da, eta bertan tranbia bat kontrol barik juten ari da bide batetik, eta jarraituzkero bide hortatik 5 pertsona akatuko dauz. Eta zorionek zuk dekozu botoi bat zakatzie, eta botoi hori zakatuz gero, tranbiak beste norabide bat hartuko deu, eta orduen pertsona bakarra akatuko deu. Baina noski orduen zu bihurtzen zara pertsona bakar hori akatzie den arduradun, ezta? Osa, ezberdintasuna da itxi beran horretan segitzen eta 5 pertsona akatuko da, baina ez da zure erru izan zezuk ez dozu inongo jardunik ukin hortan, edo botoi ezakatu eta beste norabidera bota, baina beste norabide hortan dauela, zuk erabakiko dozu pertsona bakar hori hiltzia. Jende gehienak, botoi bat zakati edanien, erabakitzen deu pertsona bakarra hiltzia. Eta kontu da, jendiek erabakitzen dagoenien, botoia zakatzie, jendiek emoziokaz dekon burbuneko parti erabiltzen dagoena, eta horrek gehiago aktibatzen dugu, eta berez erabaki emozional bat izaten da. Eta botoia zakatze erabakitzen dagoen pertsonak, alde razionala erabiltzen da. Baina, interesgarri zeta, problemanek beste variazio bat deko, eta variazio hontan zuteiatu baten zauz, eta aurran deko zu gizon potolo bat. Eta trenbidie bardin dauz, eta trenbidea dago noruntza barik eta 5 pertsona akatuko dauz aurrera segituz gero, baina zuk norabide aldatzeko botoi bat zakatu beharrian, inbardozuna da gizon potoloa teiatutik bota trenbidera. Eta orduen, berez, galdera gauza bera da, zein godozu pertsona bat sakrifikatu, zuk erabakizintze pertsona hilko dan, 5 pertsona salbatzeko, baina pasatzen dena da hemen kontaktu zuzena dauela zu eta hilko dozun pertsona horren artien, zezu izango zara bultzatuko deguena pertsona hau trenbidera. Eta orduen emozionalki gogorrago da situazio hortan zuk erabakitzi. Naiz eta emaitza berdin izango zen, pertsona bat hilko salbatzeko, emozionalki gogorrago izaten da erabaki hori hartzien. Kontu da, bigarren problema hortan gizon potoloa bota, pertsona, zuri lehengo hizkuntzan galdetzen dutuenien zeingo zenuke gizon hau bota edo ez bota, zelan emoziokaz harreman gehiago lotura handiago dagoen jende gehiago erabakiko luke gizona ez botatzi. Ze gogorregia da emozionalki zuk teiatutik bera botatzi gizon bat. Baina bigarren hizkuntzan planteatzen dutzuenien ez da erabatekue, baina jende gehiago dau prest ezateko, nik pertsona botako nuke teiatutik bera. Orduan, bigarren hizkuntza erabiltzen dugunean, ez agian arrazionalagoak izan hori garela, esan genezake? Bai, justo hori da, bai.